Kaixo egunon, ikusten da zuen moduan, aurten be Takitxo Euskara Elkartearen Euskaraz Primeran ekimena neguko merkealdien azokara etorri da. Dakizuen moduan Euskaraz Primeran ekimenaren helburua da, dendetan, erosketetara goiazenian, horbe euskararen erabilera bultzatzea eta dendari eta bezeron arteko elkarrizketa horiek bakoitzak aldaben neurri behintzat euskaraz izan daitzezen, ezta? Hori da bultzatzera gatozena ekimen honekin. Eta aurten be oso dinamika erreza ari gara eitzen. Kasu honetan da, barazki eta frutena, hor ditugu arraindegizetan banatu genitzuenak, eta arategizetan bebai. Eta orduan, dinamika oso horreza da, jendiari galdetzen detzauna da, pizkat zein dan neguan gehien konsumitzen da bene elikagaia, edo zein da euren elikagai gustokuena, gauza bera arrainekin eta okelekin, eta pegatinatxua, Euskaraz Primeraneko pegatina jartzen dabe, eta gero horrekin batera, izene abizenak eta telefonua lagata, Barisakoan nengo dugun sosketan parte hartuko dabe, eta Barisakoan sosketatuko dana da, urtero itzen dugun moduan, Eibar merkataritza guneak urtero ematen dezkun 100 euroak, bertan, faktorinean edo hemen duerosteko. Beraz, Eibartar guztiei eta inguruko danei animatzen zaituztegu eta kitxotikan, bertara torri eta parte hartzeko.